ekintzako eta desfileri buruz hitz egingo dugu. Danborrada hasten da bandera igotzen denean eta bukatzen da bandera jaisten denean. Aurrean kantelera txakurrarekin eta gero bandera. Kantinera hau egiten. Gaztadore, anabesa edamaten dituzte. Zuzendaria makil batek zuzentzen ditu. Tanborra jontzen dute. Kupelariak kupela jotzen dute. Urketariak kupela jotzen dute eta diren eskak. Danborrada urtarrilaren 20ean ospatzen da. Raimundo Sarriegi Donostiko martxa konposatu zuen. Danborradan danborrekin abestia jotzen dira. Dago, umeen tanborrada eta haundien tanborrada. Umeen tanborrada goizez eta haundien tanborrada gauean ero ardatsaldez. Danborraliak soldaduz jantzita doaz. Urketariak kaseritaz jantzita doaz. Kupelariak zukaldariz jantzita doaz.